Nafarroak eta Euskadik lankidetza indartuko dute trafiko eta larrialdien arloan. Argindarraren prezioaren hazkundearekin egiten ari diren lapurreta eta xantaia salatu dute Iberdrola dorrearen aintzinean. Elektrikak aplikatutako prezio garestitzearen aurkako mobilizazioa eginda asteburuan Iruñan. Lehen mailako osasun arreta eta medikuen falta salatzeko konzentrazioa eginda Elizondoko osasun etxearen atarian. Nafarroko gobernuak hitzarmena sinatu du Sakanako eskualdean banda zabala hedatzea erraisteko. Baztango udalak alojamentu turistikoei buruzko azterketa egin ondoren, 100 biztanleko 32 plaza eskaintzen direla ohartarazi du. Urriaren 13an amaituko da epea Gureak egin programa izena emateko kultura transmititzeko eta sormenerako gaztei zuzendutako euskarazko laborategian. 2020a Iruña etxean koronavirusaren ondotik arkitekturari buruz pentsatzera gonbit egiten duen Pedro Pejenaute argazkilariaren begirada artistikoa. Kontrabandisten laizterketa eta maratoi erdia ospatu dira asteburuan Urdazubin. Lehen lehendakari ordea eta lehendakaritza berdintasun funtzio publiko eta barne kontseilaria Javier Remirezek Bilbon bildu da Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako lehenengo lehendakari orde eta segurtasuneko kontseilareekin. Larrialdien arloan, baterako lan bideak indartzeko eta zirkulazioaren eta bide segurtasunaren arloan lankidetza bideak ezartzeko. Nafarroak trafikoaren eta bide segurtasunaren eskumena bere gain hartu ondoren, abenduan istea aurreikusita dagoen bezala, lankidetza eta informazio trukerako akordioak ezartzeko nahia adierazi dute biek. Elektriken lapurreta salatzeko deskonektatu.eus plataforman mobilizatzen ari diren hainbat eragilek elkartaratzea egin dute. Iberdrolaren Bilboko egoitza nagusiaren aintzinean. Mikel Otero EH Bilduko lege biltzarkideak adierazi du elektriken oligopolioari aski da esateko ordua iritsi dela. Elektriken gehiegikeriaren kontrako protesta eginda asteburuan Iruñan, Iberdrola espropiazioa oihukatu da eta Sarasate pasealekuan dagoen Iberdrolako bulegoan pegatinak jarri dituzte. Energia berriztagarrien burbuila eta elektrikan tarifazioaren aurkako protesta parlamentu aintzinetik abiatu da eta erran bezala Iberdrolako bulegoko atarian amaitu da. Kalitatezko osasun arreta eskatzeko eta medikuen falta salatzeko elkartaratzea jendetsua eginda Elizondoko osasun etxearen atarian. Une honetan urte bat baino gehiago, pediatra lanpostu erdi bat bete gabe dago Elizondoko osasun etxean. Ekainaz geroztik arratsaldez eta gauez larrialdiko zerbitzua medikuri gabe dago. Uztailatik honat goizetan mediku baten faltan daude. Urria hilabetetik 2 herenen lanorduko mediku plaza bete gabe dago. Eta bertze mediku bat bajan dago eta plaza hori ere inork ez du bete. Ez da lehenbiziko aldia protesta egiten dutela Elizondoko osasun etxean. Duela aste batzuk ere konzentrazioa egin zen bertan. Herrietan kalitatezko arreta eta langile hutsuneak betetzeko eskaera egiten ari dira. Aspalditik dagoen egoera kaxkarra berdin segitzen duela ohartarazi dute. Osasun departamentuak ez du Nafarrora osasun langileak erakartzea ez da bertakoek aldegiteari uztea lortzen eta gainera, medikuri gabe arreta baldintza berean eman daitezkela diote. Plaza unitzez direnez betetzen beste profesionalak lanez gainezka daudela salatu dute. Nafarroko gobernuak unibertsitateko berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko departamentuaren bitartez Sakanako garapen agentziarekin hitzarmena sinatu du, Sakanako eskualdean banda zabala hedatzea erraisteko. Hitzarmenak 116.000 euroko inbertsioa jasotzen du foru exekutiboaren aldetik eta honako herri hauek hartzen ditu barne. Aizkorbe, Ekai, Etxarren, Etxeberri, Errotz, Izurdiaga, Murgindueta, Satrustegi, Urritzola, Iabar, Zuatzu, Arbizu, Arruazu, Bakaiku, Etxarri Aranatz,
Lizarraga, Uhartearakil, Irain eta Lakuntza. Guztira, 19 herri horiek 7.178 biztanle biltzen dituzte eta gutxi gora bera 3.263 etxe eta negoziotan bana daitezke. Nafarroko Estatistika Institutoak Nastat 2.500 elkarrizketa egingo ditu datozen asteetan 2021eko gizarte inkestaren eta bizi baldintzen inkestaren esparruan. Biztanleriaren bizi baldintzak ezagutzeko diseinatutako eta 2021-2024 estatistika planean sartutako estatistika eragiketa bat. Bereziki osasunarekin, lanarekin eta mugikortasunarekin lotutako gaiak jorratzen dira. Inkesta telefono bidez egingo da batez ere eta lortutako informazioak erabakiak hartzeko eta plangintza publiko egiteko aukera emanen du. Baztango udalak alojamendu turistikoei buruzko azterketa egin du eta titular modura erran daiteke Baztanen 189 alojamendu turistiko daudela eta 2.487 OHE plaza eskaintzen dituela. 100 biztanleko 32 plaza zehazki. Baztan jomuga erakargarria da turismoarendako eta joera honek eragin nabarmena izan du lurraldeko ehun sozioekonomikoan azken 2 hamarkadetan. Fenomeno turistiko oraindik garatzen ari den afera da eta jendearen etorreran nabaritzen da. Alojamendu kopuruaren gorakadan eta modalitate edo tipologi berrien agerpenean. Baztan den bezala izateak eragargarri egiten du, baina sozioekonomia sistema konplexua da eta aldagaien variazio bakoitzak eragin positiboak eta negatiboak ditu jendartean. Baztanko erronketako bat jendea herrietan finkatzea da. Gaur den egunean herri baten bloke bat eginen balitz, deus ez luke galaraziko bloke osoa apartamentu turistikotarako bideratzea, baina era berean alojamendu bat martxan jartzeko aukera edukitzea lagungarria izan daiteke. Etxe bizitzarako aukera erraistea ere bertze erronka bada eta jomuga turistikoa izateak etxe bizitzaren lurraren eta alokairuaren prezioan eta alokairuko etxe bizitzaren parkean eragina du. Gentrifikazioaren landa bersio baten aintzinean egon gaitezkela uste du Baztango udalak. Bertze arrisku bat gehiegizko eskaintza da ez bakarrik sortzen alden burbulagatik herri eta auzoek turismoren etorrera jasateko duten muga fisikoengatik ere. 11 ertz daude ordenantzakoak Baztango bizimoduri eusteko eta ezaugarrietan erakargarri izaten segitu dezan. Aukera aprobetxatu behar dela iritzi dio Baztango udala batez ere bizitzeko leku on bat izatean nahi bada eta egin beharreko lanak bertze inork egin ez dezan. Baztan momentu batean dago non herriak fisikoki aldatzen hasi diren fenomenologia turistikoari erantzuteko. Baztanek alde desberdinetan eragin duen araudia behar du bere landa errealitatera eta aspirazioetara egokituta. Heldu diren 2 hamarkadetarako ikuspegiarekin eta agertoki desberdinak aurreikusiz. Etxeko lanetako bat alojamendu turistikoen errealitatea eta hauek izan duten eragina ezagutzea izan da. Gureak egin 15 eta 18 urte bitarteko gaztei zuzendutako programa bada, kultura transmititzeko eta sormenerako laborategi moduko ikastaroa, hurbileko kultura errealitatean oinarrituta. Iruñeko udalak eta Eusko Kultur Fundazioak lankidetza hitzarmen bat sinatu dute urriaren 15etik maiatzaren 27 bitarte programa garatzeko hainbat udal zentroetan. Urriaren 13 bitarte eman daiteke izena online 150 euroan. Ikastaroak 3 egoitza izanen ditu, Jus Larrotxa Zibiboxa urritik abendura bitarte, Gaztediaren etxea urtarrilan eta otsailan eta San Francisco Eskola martxotik maiatzera bitarte. Proiektuari buruzko argibide guztiak webgune honetan ere konsulta daitezke, webikoitza gureakegin.eusen. Gureak egin laborategia esperientzi kultural paregabea eta berezia da eta kultura euskaraz sortzen eta ematen duten adierazpenetara hurbiltzea izanen du xede, bizi diren testuinguruari arreta berezia jarriz. Praktika sortzaile edo artistikoak eginez, lotura puntuak eraikiko dira tokiko kultura adierazleekin eta adierazpenekin horrela eredu propioak sortuz. Adierazpen eta praktika kultura horiek tresnak ematen dizkigute inguratzen gaituen hobetzeko ulertzeko, zalantzan jartzeko edo trinkotzeko.
Hori horrela, Iruñan bizi diren adierazpen kulturalak ezagutu, hedatu eta lantzearen eta iritziak eta ideiak sormenez adierazteko baliabideak ematearen aldeko apustua eginen da. Esperientzia artistikoa landuko da, banakako eraikuntzarako eta eraikuntza sozialerako tresna gisa. Pentsamentu kritikoa garatzen lagunduko da, genero estereotipoak eta desberdinkeriak gainditzen lagunduko duten erreferente kulturalak ezagutarazi eta sortuko dira, eta euskerazko harreman sareak eratuko dira. Gu gabeko mundu baten ikuspegia dela eta hunkitzen duen bakardadea. Une batean arkitekturak balio hartzen du, ez bakarrik denagatik baita bere eraldaketa ahalmenagatik ere. Eta kasu horretan zalantzarik gabe aukera horretatik aurrera gure burua hobetzeko tresna izaten jarraitu behar du. Hoiek dira koronavirusaren ondoriozko konfinamenduan Pedro Pejenaute argazkilariak egindako argazkiek arkitekto talde batengan piztu dituzten hausnarketetako batzuk. Urriaren 8tik azaroaren 21 bitartean, Kondestableren jauregian 2020 Iruña etxean Iruñeko argazkilariak egindako erakusketa proiektua izanen da. Erakusketa jendaurrean aurkeztu du argazkilariak Enrique Maia Iruñeko alkatearekin, Josetxo Belaz, Euskal Herriko Arkitektoen Elkargo Ofizialaren, Nafarroko Ordezkaritzako lehendakariarekin eta Javier Fernández Nafarroko Kutxa Fundazioko zuzendariarekin batera. Pejenauteren helburua da ikuslea gaur egungo bizimoduaren inguruko hausnarketa bat egitera konbidatzea, Iruñari, bertako jendeari eta pandemiaren biktima guztiei omenaldia egiteaz gain. Egileak konfinamenduan pandemiak Iruñan izan zituen ondorioak irudien bidez erregistratzeko beharra sentitu zuen. Hasieran bere etxea espazio pribatu gisa erretratu zuen eta gero espazio publiko eta eraikinetara zuzendu zuen begirada. Azkenik bere helburua uneko anormaltasunean ohikoak diren beste eszena batzutara zabaldu zuen. Etxe habitatua jenderik gabeko hiria, azken finean arkitektura pandemiaren protagonistetako bat bezala. Hori izan zen argazkien jatorria. Ondoren hainbat arkitekto eta profesionalekin harremanetan jarri zen, zeinek egungo egoerari buruzko hausnarketa bat egitea onartu baitzuten argazkilariaren irudietan oinarrituta. Asteburuan ospatu da Urdazubin kontrabandisten lasterketaren edizio berri bat. Zehazki larunbatean, arratsaldean ateratzen zen gaueko lanak deituriko lasterketa froga. 9 kilometro terdiko ibilbidea 600 metroko desnibelarekin egin zuten lasterkariak. Emaitzak hauek izan dira. Senior gizonezkoen mailan lehen postuan Jon Ridruego Fernández, bigarren Odei Lujanbio Apezetxea, hirugarren Gatxen Matio, laugarren Unai Jantzi Maritorena, bosgarren Asier Apezetxea Iparragirre, seigarren postuan Mikel San Juan Espinosa eta zazpigarren Beñat Albistu Etxeberria. Emakumezkoetan nabarmendu dira Maria Ordóñez Marina, Naiare Irigoyen Indabe, Elisa González Franjo eta Benita Rea Ariz. Sarien banaketa gaueko 9 egin zen eta bertan pintxok, txistorra eta xingarra jateko aukera izan zuten. Igandean jokatu zen Urdazubiko cross lasterketa maratoi erdia denetara, 22 kilometroko ibilbidea eta igoerak, Otsondo Txiki Azkar eta Aragoitia. Hemen lehen postuan Ander Iñarra Olaziregi, bigarren Inigo Macias Zipriain, hirugarren Damien San Martin, laugarren Odei Lujanbio Apezetxea, bosgarren postuan Julen Fernández Arin, seigarren Xuban Eugi Goñi, zazpigarren Jon Ugalde. Emakumen artean nabarmentzekoak lehena Alicia Olazabal, bigarren Lourdes Oiartzabal, hirugarren Kobreur Bero eta laugarren Maria Iraizoz.